Lagun maiteok, ongi etorri nagore gore neuseunda irurogeita amabira, lastana. Las Fellini, nada, no de credita. Ostiralean, badulaken, berriz ere primeran pasatu genuen, gure ikuslego maitearekin batera. Beti lagun izaten baitugu egunik ozoenetan ere. Mila esker, lagunak. Eskerrik asko beraz, lastana. Eta Delfi txalupan. La mochila de Las Fellini! Oh! Las Fellini, nada. Larun batean badulaken Euskadi Gay Friendlyren bigarren urte urrenera gonbidatuak izateko orea izan genuen. Printzesa beroak bezala sentitzen gara arbi zelai batean, bai txolinkeriak eta bai jende jatorra. Eta pozkeien eman zigun gauzetako bat. Hemendik aurrera gure di gogokoena den Jampoleta berriz antzestea izan zen. Las Fellini, nada. Eta igandean gure zazpi taberna maitera itzuli ginen eta berriro ere zoriontsu izan ginen gure zazpi kaleetako giro berezi horretaz gozatuz. Eskerrik asko beraz, maitasunagatik eta hain erroilu onagatik. Baita Alesek beti ekartzen digun entxalada errusiarragatik ere. Las Fellini, nada. Norakoa zen eta nondik atozen jakin nahi baduzu, bisitatu gure webgunea. lasfellini.com. Begiratu Las Fellini agenda maitea. Lastana, ikuskarritasun lesbikoaren egun zoriontsua Arimaren lagun opilak. Ostiral honetan, apirilaren 27an, badulaken izango gara zuen askatasuna ospatzen. Eta gainera, 340 euroko potea dugu. Inork eraman ez duena eta jabea izateko irrikitan dagoena. 23:00etan itxarongo zaituztegu. Laster Las Fellinirekin. Lagun maiteak zinetela iragartzeko gogo handia nuen. Azkenean, Iruinera joango gara. Maiatzaren 17an, ostirala, Toten diskotekan, homofobiaren aurkako egunean gure lagun La Prohibida taldearekin aritzera. Estrella handia ere izango da zeremonia maisu eta Pablito Misbere musikarekin gaua girotzen. Sarrerak salatotem.com egunean erostitzakezue, edo Instagrameko gure istorioen eta gure web orrialdearen bidez, lasfellini.com. lasfellini.com. Eta oraingoz lastanago. Urrengo nagore gore neusen ikusiko dugu elkar. Ezaztu Las Fellinikon gure webgunea bisitatzea. Mila esker maitea. Usu handi bat! Nagore gore. Arpidetu gure kanalera. Kareña.